Bueno, pues legealdi guztian ikusten ari gara nola mailak eta bere taldeak kudeatu duten udala bere kortijo propioa balitz bezala. Horrela gertatu zen adibidez Labairu jaunak ordaindu gabe eraman zuenean kotxea edo adibidez Caballero Andreak bere anaiaren bulegoari ez hiru kontrato atzez eman zionean, zinegotzi baten alabari, Navarra Sumako, zinegotzi baten alabari eman zioten baitere 40.000 € kontzertu bat aurrera teatzeko, hau da, ba, hauek konsideratzen dute iria bere kortijoa dela. Eta orain gertatzen ari dena ikerketa batzordearekin horrekin lotuta dago. Hau da, ziur gaude eta hori da ikerketa batzordeak demostratuko duena kudeatu erabili dituztela baliabide munizipalak partiduaren zerbitzuan, ez da? Eta hori lotsagarria da eta hori gainera ez da bidezkoa. Beraz, gertatzen ari dena, pues hori konfunditzen dutela hiriaren interesak eta partiduaren interesak eta dedikatzen dizkiotela baten baliabideak bestearen onuragai. Eta gau, hori da seguro ziur naiz ikerketa batzordeak demostratuko duena. Bueno, pues hemen berriro ere ikusten ari gara garai batetan Maia Jaunak egin zituela, ez dakit, ez, aurrerapen apokaliptikoak ze gertatuko zen gure proiektuekin, Labriteko Zaldaina 24 ordutan konpondu behar zuten, Pio 12.a goitik bera aldatu beharko zuten, dena suntxitu esan zuen. En fin, bata bestearen atzetik. Ze gertatzen ari da gero, ba, errealitateak kokatzen duela bere tokian Enrique Maia. Eta kasu honetan, hain zuzen ere, buelta eman nahi izan zion gure legealdian hartutako hainbat neurriri, sortu nahi izan dute entrepresa publiko bat, etxeza etxeko arretako zerbitzua kudeatzeko eta epaitegiek atzera bota diote. Ondorioa, 3 urte eta erdi pasa ondoren, justu abia puntuan gaudela berriro eta zerotik hasi behar dela berriro. Beraz, kudeak eta mailan izan da desastre bat. Bueno, nik COVID-aren kudeaketaren inguruan eta aipatzen duzula Madriden Ayusok egindako kudeaketa, benetan iruditzen zait ulertezina. Ez ulertezina nola adibidez oraindik Madriden Ayusok izan zuen horren kudeaketaren aurrean nola fiskaltzak nola ez duen parte hartu honetan, nola ez duen ofizioz parte hartu hori niretzat harrigarria da. Hemen, Nafarroan eta hain zuzen ere Iruñan, nik uste dut COVID-aren inguruan egin genuen kudeak eta EH Bilduren atzetik guztiz erresponsablea izan zela. Adibidez, COVID-komisioa aterazen gure proposamena guk proposatu genuelako, baina ezke baita ere EH Bilduk proposatu zuen adibidez emergentzia bursa, ez, sortzea, edo adibidez baita ere merkatzaritza bonoen sormena gurea izan zen baita ere proposamena. Beraz, benetan pentsatzen dut COVID egoera oso larria zela ulertu genuela hasiera-hasieratik eta horregatik jo genuen hiriaren interesaren alde. Bueno, pues ez dakidala oso ongi nola ulertu Navarra Sumaren diskursoa. Zan nahi dut, esaten ari gara eta jendeari, ez, esaten diogu krisi energetiko sakona datorrela. Negu honetan kontu zibili beharko dugula. Kalefakzioa erabili behar dela eta argiak ere baita energia orokorrean erabili behar dela zuhurtasunez. Eta horrekin batera, ez dakit, ez, eredugarriak izan beharrean justu kontrakoa egiten dugu. Ez bakarrik gastuak ez ditugula murrizten, hiri askotan egiten ari demezela, hiri askotan murrizten ari dira argiak eta horrekin lotuta dauden gastuak. Hemen berriz areagotu behar dugu eta hori guztiz ulertezina da. Ezta, ze gertatuko da jendeari esan behar diogula kasu askotan gainera aukeratu beharko dutela edo jan edo beroa edo hotza pasa, ez bien artean aukeratu beharko dutela eta guk bitartean argiak jarriko ditugula deus gertatuko ez balitz bezala. Eta orduan ze gertatuko da kasu askotan, pues hori, jendea iritsiko dela etxera, hotza pasako duela etxean, ezingo dutelako piztu
kalefakzioa, baina hori bai, leiotik begiratzen dutenean ikusiko dituzte kaleak oso ongi argiztatuak, eta hori iruditzen zait instituzioaren aldetik lotsagarria. Bueno, proposamenak hartzen ditu bi motatako neurriak, batzu dira koiunturalak, esango genuke, eta beste batzu estrukturalak, ez? Bederatzi dira osotara, eta batez ere neurri koiunturalak dira oro har diru laguntzak. Ez milioi baten diru laguntza planteatzen dugu gutxienez, ezta adibidez, ba pobrezia energetikoa dagoen jendea lokalizatzeko, ez? Eta laguntzeko, baita ere auzo unitateei baliabideak emateko, aztertzeko auzo bakoitzean zer dagoen, edo adibidez diru laguntzak emateko baita ere kalefakzio zentrala duten komunitateei, ez? Hori neurri koiunturalak esango genuke. Neurri estrukturalak batez ere dira trantsizio energetikoa ahalbidetzeko. Ezta, adibidez, behingoz biomasa erabiltzeko gazaren ordez, edo komunitate energetiko gehiago sortzeko, 2023-ko adibidez proposatzen dugu 4 komunitate berri, eta bar, ezta. Eta zentzu horretan ezin dugu ulertu nola horren aurrean eta datorkiguna kontutan hartuta nola Nabarrasumak ez duen apoiatu nahi izan. Bueno, pues gutxi esan aldizut, ez hemen Iruñan, Iruña hiri txikia da, zorionez, eta mundu guztia ezagutzen gara, ez hemen, baina, bueno, esaten duzut, Diario de Navarrak etzuela hori informatu, zindu ziniztu, benetan, ziurtzaude, etzuela deus esan? Bai, diru publikoa Nabarrasumak nola tratatzen duen ulertzeko modurik errezena da Labriteko Zaldainarekin gertatu dena. Zta, hau da, hasieran eta berria zelarik 640.000 € balio zuen Zaldaina konpontzeko 1.200.000 € gastatu dute dagoeneko. Eta oraindik ez dago konponduta, oraindik ez dago irekia berriro. Diru gehiago gastatuko dute oraindik ere. Beraz, ezin da ulertu nola gastatu daiteken askoz ere diru gehiago konpontzeko, ezta, Zaldaina egintzenean kostatu zuena, baino hori oso adierazgarria da. Are gehiago kontutan hartuta atzo adibidez, errotxapean, eta auzokideek eskatu ziotenean Zaldain bat pasatzeko Bustintxuritik errotxapeara oso beharrezkoa den azpiegitura, Enrique Maiak esan zuen ezintzela oso garestia zelako. Orduan ezin da oso ongi hori ulertu. Baina bueno, Labriteko Zaldaina da, baina baita ere adibidez Ipikaren afera famatua, lagunei, ezta, laguntzeko ekonomikoki montatu zuten ezagik desastre ura, edo adibidez xake txapelketa 180.000 € bat ere oihartzunik izan ez duen zerbaiterako, edo adibidez banderarena, ezta, bandera 180.000 € momentuz gastatu duena, elikagaien bankuari 40.000 € ematen dion bitartean. Orduan, claro, bere lehentasunak zeintzu diren argi eta garbi ikusten da. Por cierto, Nafarroako bandera atzo bertan eta haize boladengatik eta hautsi zena. Horregatik esaten dut horren gastua oraindik inkrementatzen joango dela, claro. Bueno, nik uste hori dela ez bakarrik modurik hoberena, ezta, jakiteko edo hartzeko pulsoa hiriari, ezke da bakarra, ez, jendearen gana hurbiltzea eta ikustea, horregatik auzoetara joaten ari gara. Baina ezke atzo bertan txantrean egon nintzen, baina gure taldeak EH Bildutik uda hasi baino lehendik ona programatuak ditu elkartekin, 100 elkarteekin bilerak, hor peinekin, edo adibidez Zermin, edo adibidez Pamplonesa, Konparsa, ez dakit, ez, zera guztiekin, elkarte guztiekin. Eta azken finean hori da jendeak zer pentsatzen duen jakiteko modu bakarra. Ezta, arrazoi horrengatik baita ere legealdiaren hasieran eskatu nuen propio bueltatzeko irakaskuntzara. Zergatik, ez dudalako galdu nahi jendearekiko kontaktua.
eta ez bakarrik lan munduarekin, baizik eta gazteekin ere bai. Hori da gure marka, EH Bilduren marka, beti egin izan dugu horrela, ez repikatzen dut, ez pentsatzen dugulako modu hoberena dela, baizik eta pentsatzen dugulako modu bakarra dela. Bueno, pues hori da, orain ona etorri baino lehen egon gara kafe bat hartzen eta tipo bat hurbildu zaigu hori zebera esatera, bueno, ziur naiz urrengo alkatea zeu izango zarela. Eta horretan egon da aldaketa txiki bat, legealdian zehar, askotan, gainera, adineko jendea eta hurbiltzen zitzaidan, eta esaten ziaten, zeu zara aurreko alkatea, ez da? Eta orain berriz azken egun hauetan esaten diate zu zara urrengo alkatea, baina gainera ez galdera moduan, baizik eta baieztapen bezala. Ez nik uste dut gauzak oso ongi egiten ari garela, lau urte hauetan erakutsi dugula oposizioa lideratzen dugula, eta ez bakarrik hori, baizik eta kapazak izan garela baita ere Navarra Sumari kontra egiteko eta bere borondatearen kontrako neurriak hartzeko, eta orduan pentsatzen dut benetan lan horrek bere momentuan bere saria izango duela. Ez dut inolako zalantzarik ere. Iruñan badago gehiengo bat aurrerakoia dena eta kale mailan somatzen den hori azken finean instituzioetara eraman behar dugu. Hombre, lehentasuna momentu honetan izan beharko litzateke ba hori, ez? Aurre egin datorkigunari. Zan nahi dut toki guztietatik esaten ari da bueno, datorkigula krisi energetiko, klimatiko eta ekonomikoa, eta beraz pentsatzen dut ekainetik aurrera instituzioa lideratuko duten pertsonek oso garbi izan behar dituztela bi gauzak. Ezta, krisi honetatik atera behar dugula inor atzean utzi gabe, eta gainera krisiak edo krisitik ateratzeko ordaindu beharreko salneurria ordaindu beharko dela modu progresibo batez. Hau da, gehiago ordaindu beharko du gehiago duena. Eta ez alderantziz, batzutan planteatzen duten moduan.